Bueno, 2005 geroztik Ulma Arkitekturaren Euskara Plana abian dau, baina 2019 begira pentsau garen, bigarrezko dela plan estrategiko bat, edo Euskara Planaren plan estrategiko bat aurrera eramatia. Eta, aurrez diagnostiko bat iteko, prozesu porte hartzeio bat abian jarri du hemen Ulma Arkitekturalen, non gure organizazioko gutxi gara 45 pertsona parte hartuko dauen, eta ikusita jentian predisposizioa posik eta ilusioekin, ez? Ondo egon da ikusteko gehien bat enpresa barruan leku diferentetan gauzen pertsonak zela bizitzen duen euskeria, ez? Zela berba egiten duen ingurukoekin, gure dokumentazioa zela da, eta gero baita apur bat zelakoa zen lehen enpresia euskararekiko, zelakoa dan oin, eta zelak gurun generalian izatea. Bilera interesantea pentsau gata, eta izateko ilusionauta eta lan asko bihurtzen gara bertotik, eta bide luze honetan pauso berriak emoteko reforzo beharra izan da. Nik uste dut falta egin dagoela erabakixe gartzea, euskaraz funtzionau bihurla hemendik aurra eta hortako balio bideek ipini eta euskaraz ez dakixen handako euskaraz ikasteko aukeri emun. Dinamika interesgarria, daun artien bakoitzak guri abotabiako, bakoitzak gure lana, gure konpromisua, azkenian gure eskuetan dago aurrera botatzea, eta aurrera.